Bueno, la mintxe, oite, esploratzailea, beste aventura berri baten bila, eta kasu honetan, soka tin taldearekin elkartuko gara. Bueno, beraiek ez dakite, baina ni sartu ingo naiz, beraien dogelan. Karo, sokekin ibiltzen diralako, jumarra, eta badakizu, egonkiseko proba guztiak, beraiek egiten dituzte. Kaixo, ekipo, zer moduz? Hola, zer moduz? Txapas, txapas egera ematen du dandana. Muntutxo bat, favorez, grabatzen ari gara eskerrik asko, eh? Sokatim, Sokatim. Eta zenbat zaudete lan taldean? Hortik etorri gara lau eta gero hemen lokala bi. Hau da zuen txokitoa, hemen gordetzen duzu edan, azta, material guztia. Egunero, erabiltzen denean, garbitzen ditu soka guztia, material guztia, berreizkatu, begiratu. Eta zuen zarete, jokura edo duelora joaten zareten lehendabizikoak, dandana prestatzeko eta baita ere azkena dandana jasotzeko. Zuen zarete langileenak hemen, ez? Bueno, ez dakit, bai. bai. Behintzat denbora gehien horre egoten garen. Egon nintzen Argentinako azkenengo biak, Panaman, eta gero hemengo hiruak. Zenbat arratzen duzu da joku bat prestatzen? Segun jokua, ediziontan adibidez, egon da joku bat, hiru egun egon garela montatzen. Hemen dago Jon, kaixo Jon. Kaixo. Belenda biziko urtea da. Hemen lier sortan baitaren, belenda biziko urtea. Eta ez da bakarra, etorri, Rafa. Rafa! Torri! Torri hona, Rafa! Bueno, guiruo lehendabiziko urtea izan da, eta zer moduz esperientzia momentuz? Ba oso, ondo, egin izan da posik. Baina etxera posik. Bai. Izan da, egon dira momentu gogorrak, baina besteak oso ona, montaje politak eta... Oso ondo, bai. Eta jendea, onena. Batez ere, txare sozioetako jendia, eh? Bai. Eta lokalak, bai. Joel! Eta Neno! Zemuz ikusi dituzu hauek? Ondo motatu dira. Bai. Benen urte izateko. Bueno, ikusten duzu, konkiseko parte garrantzitsu bat, lan talde hau da, beraiek egiten ikustelako joku eta duelo guztia prestatu. Eta eskerrik asko, ekipo txalo bero bat. Bai, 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 bai